baina hautsi aurretik. Ahozko tradizioaren bidez jakin genuen, inork beste moduren batean kontatu aurretik, lehen etzela urik etxeetan. Garai batean ezintzela besterik gabe txorrota zabaldu eta edan. Baten batek joan behar zuela bila. Maritxu nora zoaz, eder galantori. Bertso itxuraz laino eta alai batek, gaur egun 8 txikiaren doinu antonomasiazkoa bilakatua den horrek, erakutsi zigun letra xeezko historiaren puska bat. Eguneroko bizitzaren historia, jende arruntarena. Iturrira Bartolo nahi badez zuetorri. Historia hauxe zehazki, pegarraren historia, edo pedarrarena, edo kantaruarena, guztiz dago loturik emakumeekin, naiz eta kanta herrikoiak hurbila joatearen praktikan sakondu ordez, gorteatze baten historia kontatzen digun. Emakumeen historiaren beste alderdi hori. 4 ahapaldi ditu abestiak. Lehenengoa ezagutzen dugu batez ere. Eta azkenerako, iturrira bizpahiru buelta egin ostean, ezkonitza ematen diote elkarri Maritxuk eta Bartolok. Kontua da Maritxu, kantuko Maritxuren inspirazioa izan zena zein haren aurretik edo ostean izan diren Marilla guztiak, iturrira joaten zenean, etzela gizonen konpainian ibiltzen. Emakumeen lana zen ura etxera ekartzea, eta etimologiak ere halaxe erakusten digu. Luzea baino zabalagoa, giderra albo batean, eta tutua bestean, eta 15 litrorainoko edukiera zuen ura garraiatzeko buztinezko ontziari emazte gai deitu ohi zitzaion. Izan ere, buru gainean erabiltzen zen ontzia, ezkongai neskatzei iturrira joan eta etortzen ikasten laguntzeko egina baitzen. Hona kantuak kontatzen ez duen historia. Ahozko tradizioaren bidez iritsi etzaiguna. Iturriak eta garbitegiak emakumeen topagune eta sozializaziorako gune nabarmena izan zirela. Han egiten zuten topo senide etziren Andreek, elkarrekin kantatzen zuten garbiketa lanaren astuna arintzeko, kontu kontaria aritzen ziren, elkarren arrimura. Hau dena irudikatu egiten dut nik, nork interpretatuko du artxiboaren isiltasuna bestela. Irudikatu egiten ditut han, neu ere asanbladatan bildu izan naizen bezala, beste sexu eta genero disidente batzuekin. Ahozko tradizioaren bidez iritsi etzaigun hori izan ere, asanbladek aldarrikatu dute. Mugimendu transfeministaren ekinak oroitarazi digu. Hernanin azken ia 20 urtetan, Leokako labaderoan antolatzen da emakumeen jabekuntza eskolaren ikasturte hasierako festa. 1916an eraiki zen iturri eta garbileku publiko hori. 1980an eraberritu lehen aldiz, eta 21. mendean bigarrengoz. Kulturarteko plaza feministakoek honela deskribatzen dute lekuaren garrantzia. Hernaniko garbilekua izan zen Leoka, emakume andanaren topalekua, eta urtero bertan elkartzen gara emakumeek sortutako askotariko emankizunez gozatzeko. Txoko hori emakumeontzako berreskuratuta, urteetan haiek egindako lan ikusezina omentzeko aukera baliatzen dugu. Gizonezkoenak ez diren espazio ez mistoek, edozein disidentziarenak izanik ere, mesfidantza sortu izan dute historikoki. Mehatxu hori baretzeko ahalegin bat izan zen akaso, Maritxuren eguneroko hurbilketan Bartoloren presentzia txertatzea. Edonola ere, ez da ahozko tradizioan pegarra arriskuarekin lotzen duen adibide bakarra. Gaztelaniaz oso ezaguna da beste esamolde hori, tanto va el cántaro a la fuente. Nik egia esan, enuen esaeraren bigarren zatia ezagutzen, harik eta Sara Torresen poema baten bidez jakin nuen arte. Pegarra, iturrira hainbeste aldiz joatearen poderioz, hautsi egiten dela azkenean.
hori eida ikaskizuna. Torresek dena den buelta ematen dio gaiari, eta Bartolorik gabe berrirudikatzen du begarra hartuta iturrira joateko praktika, gaur egunera Maritxu boiero bat ekarriz. Ez dezagun ahaztu, azkenerako hautsi edo ez, begarra lehenik eta behin bete egiten dela. Beti iturrira joan behar horrek adierazten du izaki desiratzailea denbora guztian dabilela bila, bere beharra egunero berritzen delako. Gosea egunero berritzen da, eta jan egin behar da, eta oso nekagarria da. Batzuetan neke horretan, bizitzari buruzko ikuspegi negatiboa gailentzen zaigu. Hautsi egingo naiz, baina hautsi aurretik beteko naizen aldi guztiak zer. Nola hitz egin horretaz, ahituta gaudenean, desiraren beherakadan, utxunean, gogoratu nor izan ginen beteta geundenean. Hori ere bagara eta. Betetzeko potentzia. Porrotaren biharamunean gogoan izateko hitzak. Entzun duzun hau, Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Pegar ugari daude Euskal Museoetan, baina guk Euskal Zeramikagintza Museoan dagoen bat hautatu dugu. Atal honen gidoia Danele Sarriugarterena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.